Niretzat ikastola da etxea bezala, oso oroitzapen onak ditut nire ikasle garaiaz. Egia da, garaian geneuzkan baldintza edo baliabideak ez zirela egungoak bezain onak, baina ez nuke deusengatik aldatuko. Jaso genituen balore eta balioak, baldintza horiek kaskarrak deitu daitezken baldintzak gainditu egiten zituztela eta iruditzen zait gaur egun naizena horrek ere eragin duela, ez? Guraso gara ikastolan, niretzat ez zegoen beste aukerarik. Ez da eztabaidarik egon zergatik jarri haurrak ikastolan. Uste dute ikastolak herria eraikitzen duela, ez dut dudatzen, nik jaso nituen balore eta jaso nuen hezkuntza ereduak segitzen duela sehaskaren barruan, hori da hartu genuen erabakia eta ez dut uste atzera egingo dugunik orain, ze haurrak ere pozik etortzen dira ikastolara. Ni hemen ikasle hasi nintzen duela laizte 30 urte, eta hemendik dudan oroitzapen nagusia da beti senditu izan naizela familia handi batean bezala. Garaian egia da ikasle gutxi ginela eta hurbiltasun handia ginuela bai ikasle artean bai irakasleekin. Eta gehienik atxikitzen ditudan oroitzapenak dira alaitasunez beteak eta besta giro inguruan, olentzerotan, iauterietan, emanaldi denborak ere, eta nola ibiltzen ginen hainitz gela batetik bestera, antzerkiak ematen, kantuz, iduritzen zait bazela goxotasun bat, eta ni hasteko beti plazerekin eta zoriontsu etorri naiz ikastolara. Aurtendik nire alabak ikastolan hasi dira, orduan guraso papera hartu berria dut. Eta egia egan ez dugu gogoetarik ere ukan eskolatze lekua hautatzeko momentuan, guretzat segida bakarra hau zen ikastolan ematearena. Sinisten baitugu hemen transmitituak diren baloreetan eta guretzat hori da garrantzitsuena. Guraso izana ez, baita erakasle eta zuzendari. Goratzen dut hemen urte egunak izan dira, oroitzapen ona ditut, ikastola eta sehaska, egia egan. Guraso nintzelarik sartu nintzen inplikatzea ikastolako bizitzan bereziki festataldeko arduradun bezala. Erakasle bezala hasi nintzen ikastola zaharra deitzen ginuen. Eta garaian ikastola zaharrean bazuten futbolen hartzeko leku berde handi bat. Eta beti gogoratuko naiz, amets astailoz genuen garaian ikasle, bere lagunak futbolean aritzen ziren eta oso gustuko zuten. Eta erran ginelarek ikastola berri bat izanen zutela, izanen genuela eta utziko ginuela beste ikastola zaharra. Amets gogoratzen naiz, kasi nigarrez haitu zen, eta futbol zelaia zer, ez dugu nahi ikastola berrian, nahi dugu ikastola zaharra. Garaian erronka nagusia zen, garaian aipatzen duen 1985 o 4 edo hasi nintzeni, zainela zen gizartean euskarak lekua izatea eta euskararentzat irudi positiboa izatea zeren garaian euskara zen gauza bat, hizkuntza bat, etzena beharrezkoa, oso baztertua zen, frantsesa zen nagusi hemen. Eta jendea gizarte gehiena euskararen aurkakoa zen. Eta ikastolaren aurka, baina gorrotu zuten ikastola, zuten ulertzezegatik ikastola batekin behar zen, denak ziren eskola frantses publikoarentzat, eta euskara eta ikastolak baztertua ziren erabat. Eta gero ikastola hau pixkanaka onditu da. Eta ikastola hau berri hau egin zuten 1996an, ez banaiz nahasten. 2013an ideki dugu hauzendegi bat, txikitxoko deitzen dena. Orain nire lankideak eta ni bizalgutu dugu Gazteluzar ikastola. Eta nahiko txiki garatzen da, baina garai hauetan saiatu gara albezen bat handitzen. Eta espero dut hemendikan aurrera ere, etorkizunean ikastolak handitzen joango direla eta euskara zabaltzen arituko dela, hori baita nire asmoa eta gure asmoa uste dut.
Ikastolaren etorkizuna niko paroa ikusten dut. Ikasle kopuru handia dago, zehaskarea handitzen ari da, beraz ez dago motiborik 50 urte bete eta gero zerbait larria gertatzeko. Nik uste dut osasuntsu dagoela, daukan bemol bakarra izango litzateke bi egoitzatan banatu egotea, ez? Beraz, zergaitik ez 51 urte betetzerako ukan alizatea egoitza bat eta bakarra Hendaian, gure ikastolak, baina gainontzean uste dut etorkizuna irabazia duela. Etorkizunari begira, genen nuke ikastolaren garapenari doakionez gehiena irabazia dela. Aldiz beti badira erronka batzu defendatzekoak, besteak beste ikusten dugu euskaraz azterketak pasatzearen gaiarekin, oraindik bada bidea. Eta bestalde, espero dut ere hezkuntza lehentasun gisa kontsideratuko dela, gerozta gehiago, aurren inguruan ari diren langile guzientzat baliabide gehiago eskaintzeko eta bakoitzaren beharrei hobeto egokitu ahal izateko.